bost pertsoneko bi talde osatu behar dira. Lurrean zelaia marraztu behar da. Talde bakoitza hamar musika ditu, bost eskuetan borborobiaren barruan. Helburuak dira beste taldekoei eliminatzea eta bere musika kantzea. Besteei eliminatzeko bere zelaira joan behar zera eta zurera voltatu musikarekin eta pertsona bati bota. Musikarekin ematen badiozu eliminatuta dago. Irabazten du musika gehien dituen taldea.